guztiak batera, aurrez aurrez ikusten
hura ez zuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen benetako argia. Mundua zegoen eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, Jaungoikoaren seme izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinisten badute. Hauek ez dira odoretik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, Jaungoikoarengatik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta gero ikusi dugu haren aintzat, aitaren seme bakarrik dugu aintzat, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana. Gaurko eguna kristau guztientzako da esako nuke baita ere, kristau ez direnentzako ere oso egun seinalatua berezia hunkigarria dugu. Pentsatu behar dugu, guretzako kristauentzako urte guztian zehar gaurkoa dugu bigarren egunik inportanteena. Lehenengoa Paskoa da, Jesusen piztuera ospatzen dugun eguna, Jesusen piztuerak oinarritzen ditu gure fedeak. Baina bigarren inportanteena gaurkoa dugu, Jesusen jaiotza ari gara ospatzen. Eta Jesusen jaiotzak, pentsatu behar dugu, guri dakarkigula, mundura dakarkigula, batez ere poza, bakea, maitasuna, halako mundu esan dugu garai hartan, ilunpetan zegoen mundurako Jesusek aragia ekarri zuen, salvazioa ekarri zuen, eta batez ere berak ekarritako berri ona, bere ebangelioa. Pentsatzen dugu gaur egun, baita ere esan dugu, gari 2008 urtean gaudela, esaten ari gara, 2008 urte pasatu dela gutxi gora bera. Jesus jaiotzenetik, baina betire hor dago, esan genezake, Jesusen abiapuntua, Jesusen jaiotzak aldatzen du baita kalendarioa ere. Horregatik pentsatu behar dugu, oso momentu bereziak izan dutela, oso erabakiorra. Eta Jesus, guretzako kristauentzako, gure fedean, ez da bakarra pertsona importante bat. Ez da bakarra historian egon dudan, esan genezake, ala itzal handia edo eragin handia izan duen pertsona bat. Jesus da jainko semea, gizaki egina, gauza guztietan gure hartzeko pekatuak izan ezik. Eta horregatik da hainen importantea. Eta guk uste dugu gure jaurikoa mundura etorri zela ez toki, ospetsu, aberats, lujo betetako batera, baizik eta estante, pobre eta abelen artean jaiotzen. Eta horrek ere erakusten ditu, jaurikoak nola estimatzen ditu, gauza txikiak, nola arkitu dezakegu jaurikoak gauza eta toki humilietan gure eguneroko bizitzan, eta gainera Jesusek hoxe nahi du. Gauza sencilloetan bera arki dezakegu. Eta gauz bakarra esango dut eta honekin bukatuko dut. Jesusek dakarkigu mezurik printzipalena, hau da legeakin berria, elkar maita ezazuzla, nik maite izan zaituztela bezala. Hoxe da Jesusek erakutsi egina. Eta berak modu praktikoan egina izan zuen, mundu honetan bizituz. Eta guk daukitzen ditugun egoera berberak bizitu izan zituen Jesusek. Egoera alaiak, festak, baita ere momentu tristeak, momentu zaiak, eta horietan denetan Jesusek erakusten digu beti maitasunaren egotokian
inbernu eta jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jakoiko aita guztiuraren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorri dena.
Hau da, sinitxmenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salamenaren kabiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu behituzulako eta apalik eskatzen duzu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugulo, Espiritu Santua bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean batiren gure semideak, bereziki Paulina Ansorena eta bere familiko difrutuak, Anastasioak eta Joseba Berestora, Uri, Javier, Mertxe, Jasone, Juan, eta hildako guztiak aritzazu zure horbegiaren argitan. Errukizak izkindu arren, guk guztio betiko bizitza egitxe dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doan suarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jangoiko aurreztuen horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzailean agindota erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun.
egin dezagun otoituz. Jainko guztiz errotitxua, mutuaren salbatzaileak gaur jaioz, jainkoaren seme-alaba sortarazten gehituen bezala, Iliezkor ere egin gaitzala, errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Egu berri hon guztioi, eskerrik asko, ere, kamista, musikakoleak, kantariei, ezerate guztioi, ego kontzertu sekureko arrakasta izan du, eta egun morona pasatazazula guztio, aurtengoan ezingo dugu beste urtetan bezala aurra busu emanez akoratu. Beraz, agur kantare bat okazatu dugu eta hemendik bakoitzak eta idazken importantena bihotzetik adoratuko dugu aurra. Eta esperoan datoren urten berriz ere dugu ohitura da bezala busu emanez egiteko aukera izatea. Jauna zuekin bereka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak zoazten jaunaren bakean.